airearen kalitateari begiratuz gero, diesel batek eta txita batek gauza bat dute komunean. Partikula finak igortzen dituztela airera. Hau da, konposatu organikoz edo metal astunez osatutako partikula txiki-txikiak. Le particelle fini entrano profondamente nei polmoni, nel arnasa hartzean biriketan sartzen dira partikula finak. Airean doazenean partikula horiek birika barruraino sartzen dira, biriken epitelioraino. Poluzioak eragina du giza gorputzean. Partikula finek, narritadurak, arnazketa arazoak eta gaixotasun kardiobaskularrak eragin ditzakete. Asma eta bronkitis kronikoa bezalako gaixotasun kronikoak areagotzea ekar dezakete. Datu batzuen arabera, biriketako minbizia kasuak ere gehitu egiten dira. Bihotza izaten da beste biktima, zain guztiekin batera. E tutti i vasi dell'organismo. Begira ditzagun Italian matrikulatutako autoak. Milan poluzio handiko hiria da. Hirigunean eta inguruetako errepideetan dabiltzan autoak dira arrazoietako bat. Bestea berriz, geografia. Izan ere, Milan eta Lombardia osoa arro batean daude kokatuta. Horrek esan nahi du autoilarak eta esmoga egunerokoak direla. Beraz, airearen kalitatearen eta ibilgailuen arteko lotura begibistakoak dira. Bi mila eta zortzitik, Lombardian, milioi bat diesel ibilgailu baino gehiago dira ibiltzeko debekua dutenak. Aurreko belaunaldiko dieselak dira, motor kutsatzaileagoa dutenak. Sei hilabetez, urria eta pirila bitartean, astean zehar ibiltzea galerazia dute. È ovvio anche che per quanto riguarda il particolato, i motori diesel, soprattutto quelli di aurreko belaunaldiko diesel motorrek euro 0 bat eta biak adibidez, kilometroko partikula fin asko sortzen dituzte. Ricordiamo che sia l'evoluzione dei diesel motorren garapenak eta partikula finak ezabatzeko teknologiaren garapenak DPFA eta partikula iragazkiak besteak beste euro 4 eta 5 motorretan askatzen den partikula finen kopurua gutxitzea eragiten dute. Di abbattere molto la quantità di particolato che viene messo. Diesel partikulentzako iragazkiak instalatzea Lombardiako gobernuaren gomendioetako bat da, ibilgailuen ingurumen eraginkortasuna areagotzeko. Ez bakarrik autoentzat, baita garraio publikoarentzat ere. Hemen Milango autobus geltokian mekanikariek iestutu zaharrak berriengatik ordezkatzen dituzte, partikulentzako iragazkiak barne. 2000 autobus baino gehiago berriztuko dituzte horrela. Nel caso degli autobus è stato importante poter intervenire con i filtri. Autobusen kasuan garrantzitsua da partikula iragazkiak jartzeko gai izatea. Izan ere, autobusak garestiak dira eta asko kutsatzen dute. Iragazkiak aldiz merkeak. Standard ai più rigorosi disponibili attualmente sul mercato. Lombardiako gobernuaren eraginez, gidariak erregai garbiagoak erabiltzen hasi dira. 130-en bat gasolindegitan metano pumpak daude, eta beste 400-etan petrolio gaz likidotua, PGL izenez ezagutzen dena. Azken bi urteotan, metanoz eta hidrogenoz osatutako erregai berri bat ere aritu dira probatzen. I carburanti tradizionali, quelli ohiko erregaiek suspentsioan dauden partikulak askatzen dituzte, nitrogeno oksido eta karbono dioksidoa. Hiru horiek dira errekuntza motorren kutsatzaile nagusiak. Metanoarekin eta likidotutako gasarekin partikulak ia desagertu egiten dira. CO2a 20% murrizten da eta nitrogeno oksidoa 10%. Milan hirigunea, puntako ordua, hiriaren gune historikotik metro batzuetara. Hala ere, lasaitasuna da nagusi.
Bide seinale hauek dira, nolabait, lasaitasun horren arrazoia. Ohiko erregaia darabilten ibilgailuek, 5 euroko kuota ordaindu behar dute zegunean sartzeko. El sistema funciona attraverso un varco elettronico. Milanera iristeko saiesbideetan dauden 43 ate elektronikotan oinarritutako sistema da. Ateetan dauden kamerek ibilgailuen matrikula irakurtzen dute. Ordaintzen ez bada, gidariei isuna iritsiko zaie, artxibategi sistema baten bidez. Ondorioz, Milaneko airean partikula fin gutxiago dago. Umeek, haurdun dauden emakumeek eta adineko pertsonek jasaten dute partikula finekin zerikusia duten gaixotasun gehien. Orain lasaiago daude. Lehen inguru honetan 130.000 ibilgailu ibiltzen ziren egunero. Orain 80.000. Herbereak. Berdea da nagusi hemen eta paisaia idilikoa da. Hala ere, airearen kalitateak kezkaiturri da hemen. Herrialde txiki honetan, elkarren ondoan bizi dira 17 milioi pertsona. 1,5 milioi behi, 12 milioi zerri eta 100 milioi txita. Hemen oilaskoak azten dituzte. Herberetan, nekazaritza eta abelazkuntza dira partikula finen igorle nagusiak, garraioarekin eta industriarekin batera. Horregatik garrantzitsua da partikulei eraikin barruan eustea. Kasu honetan, ionizazio bidez lortzen dute. Kable hauek 30.000 volteko korrontea daramate, eta imana balitz bezala erakartzen dituzte partikulak. Orain ukuluan, ia ez dago hautsik, txitak 5 egun besterik ez dituztelako. Ikuluak oraintxe garbitu eta berrantolatu ditugunez, ia ez dago hautsik. Hormetan, 2,3 milimetro hauts besterik ez. Etxaldeak gero eta handiagoak dira. Aberentzako eraikinak handiak dira eta etengabe azpiegitura berriak gehitzen zaizkie. Txerri etxaldea. Aberen gorotzak desegina ala amoniako askatzen dute. Inguruko ibilguak kutsatzen dira eta alga gehiegi sortzea eragiten du. Gasa gizakientzat ere kaltegarria da. Amoniakorekin lortu ditugu emaitza honenak. 80ko hamarkadako 300 kilotonatatik 100 kilotonara jaitsi gara. Hori izan da gure arrakasta handiena. Egitura beltz eta handi honek asko murriztu ditzake amoniako emisioak. Aire garbigailua da. Abereak dauden eraikineko airea iragazki honetatik pasarazten da. Emaitzak ikusgarriak dira. Amoniako kontzentrazioa 85% gutxitzen da. Usain txarrak 67% eta partikula finak azkenik 75%. De toekomst zoals wij hiermee verder willen gaan. Etorkizunean airea berrerabili nahi dugu. Horrek esan nahi du irteten den guztia garbitu behar dugula. Airea berregokitu eta ikuluan sartu behar dugu. Horrela atmosferara igortzen denak ez du ez virusik ez eta bakteriorik ere. Horrela hegazti gripea edo antzerako gaitzak ezin dira barreiatu. Abantaila handia da hori, gizakiontzat, ez digute eta eragingo. Etxalde esperimental honetan ere, etorkizunean pentsatzen ari dira. Txerri simaurrarekin ari dira lanean, hainbat helbururekin. Kutsatzaileen emisioak gutxitu, airearen kalitatea hobetu, eta nekazariei irtenbide komertzialak eskaini. Simaur potoekin ari gara probak egiten. Obian jartzen ditugun sistemak dira, simaurra batu eta bereiztiko. Simaurra hoztu egin daiteke eta amoniako emisioak gutxitu. Ikulu honetan simaur zintak probatzen ari gara. Obian daude. Amoniako emisioak gertatu baino lehen simaurra kentzen dute.
Simaur gehiegi sortzen denean arazoa kontrolatzeko sistemak probatzen ari dira baita ere. GPS-an oinarritutako honi esker, simaur gehiegi pilatu baino lehen etorriko da kamioia. Airearen kalitatea zaintzeko, teknologia berriak egiten ari direnaren adibide dira.